Kaixo, nire hortu ondo naiz eta nire konpromesua emakumeen eskubideen alde informazio falta duten haiei nire ikuspegiarekin laguntzea da. Kaixo, ni Jon Balier naiz eta nire konpromesua martxoak 8ko aldarrikapenak urtean zoan zehar presente izatea da. Gu nahi eta iraila gara eta gure konpromesua da mikromatxismoak ikusten ditugunean salatzea eta saltzea. Kaixo, Iratzeri Sarri naiz eta eguneroko gauza txikietan berdintasuna bultzatzen ahaleginduko naiz. Ni Maial Martinez naiz eta emakumeren baten aurka ikusten dudan edozen komentario edo ekintza salatzeko konpromisoa hartzen dut. Ni Elena naiz eta nire konpromesua inguruan dauden pertsonak feminismoaren garrantziaz kontzientziatzea da. Apa, ni Ane naiz eta konprometitzen naiz genero indarkeria inoiz ez normalizatzera. Somos Duranitos. ¿Y nuestro compromiso es de la igualdad, son acciones y no palabras. Viva el fútbol. Ni Eba naz, eta nire konpromesua da entzuten ez diren ahotsak entzutera ematera. Eta bereziki neskak eta emakumeen ahotsak. Eta gainera, entzuten ez daren belarriak esitu gehiago entzun dezaten. Kaixo, ni Pablo Quesada naiz, da nire konpromesua irangarriak izan daitezken komentarioak ez egitea, da entzuten ditudanak salatzea da. Nire konpromisoa, txipa eta begirada aldatzea litzateke egunerokotasunean. Paul eta Iker gara eta eskolako gurasoak gara. Gure seme-alabak berdintasunean hezteko konpromesua hartzen dugu. Olatz naz, eta nire konpromesua da nire semeari eskua ematea eta erakustea ez dela. Gu Jun eta Zaioa gara eta gure konpromesua da gure arteko menpekotasun harremanak salatzea. Kaixo, ni Paule Rodríguez naz eta konprometitzen naz aldudan neurrian klasean gertatzen diren joera matxistei aurre egitea. Itziarra sartenaz eta nire konpromesua da sexu bereizketa sustatzen dituzten jokabideekin bukatzea. Kaixo, ni Iker naiz eta nire konpromesua nire bizitzan ikuspegi feminista bat izatea da. Nire konpromisoa hauxe da. Eguneroko lanean, zeintarte informalean, eskidetza kontutan hartzea. Aurten ja martxan jarritako plan guztiarekin bat egiten jarraitu eta kontuan izan gure bizitzako edozein tartean. Ni Javi Urien naz, ikastetxeko guraso. Nire konpromisua aita bezala, nire seme-alabak, batez be nire semeak, emakumeen errespetuan eta berdintasunean heztea da. Ni Leire naz eta nire konpromesua da entzuten dituan komentario matxistei aurre egitea. Kaixo, ni Markel Okarantza naiz eta egoera matxista baten aurrean aurpegia ateratzeko eta egoera desegoki horrekin amaitzeko konprometitzen naiz. Ni Eukene Arando naiz eta berdintasunaren aldeko hartuko dudan konpromisua ondorengoa da. Genero rol konbentzionalak kolokan jartzen dituzten ipuinak aukeratu eta gomentatuko ditut. Ni Roberto naiz, ikastetxeko gurasoa, eta nire konpromisoa, nire alabak ahalduntzea da. Ez da ez. Igone naz, nire konpromisua berdintasunaren alde, emakumeak eta gizonak agerraraziko dituen hizkuntza erabiltzea da. Kaixo, ni Carmen Urbieta naiz eta nire konpromesua ikusten ditudan mikromatxismo guztiak salatzea da. Somos Gaizka y yo. Y nuestro compromiso es que la igualdad debe ser una realidad. Iker Mendieta naiz eta berdintasunaren alde eskolaz kanpoko ekintza eta parekotasuna zainduko dugu eta arlo pertsonalean esku hauekin Lilakroseko bokata guztiak egingo ditut. Ni Nerea naiz eta konprometitzen naiz komentario matxista bat entzuten dudan bakoitzan arreta deitzea.
Nik, Monika, berdintasunaren alde nire semea eta alaba berdintasunean heziko ditut. Ni Itziaragirre naiz, eta nire konpromesua da ikaslei historiako emakumeen irudia ikustaraztea. Ni Ander Ansorena naiz, eta nire inguruan ikusten ditudan komentario matxistak salatzera konprometitzen naiz. Ni, Kristina Luengo, berdintasunaren alde hartuko dudan konpromisua, berdintasunean, ausardian eta askatasunean heztea eta bizitzea da.